Gero hori Bilbora bueltatuz, ja, Bilbon geldituz, ja, itzi zuten, bueno, bakean edo, ze joan behar zuten noizean behin, hori ez, joan behar zuen gobierno militarrera, bai. Bai, eta ematen zioten, no seke de buena conducta edo tal. Eta gero lana topatzeko, esan zioten Ángel Beltrán y Casado, la empresa Beltrán y Casado, hori zen enpresa bat deustun zegoena, contrata a los republicanos. Eta orduan horra joan zen, eta hasi zen alanean. Claro, hori zen beste bat. Zagoz guztiz, hori, zeiloarekin, ez? Desafekto al régimen agertzen da hainbat paperetan, bai? Bai, eta hori. Eta, txikian nintzenean noski, ez zuen ezera aipatzen, baina gero ja hasi zen kontatzen eta horregatik bururatu zitzaidan hori. Grabatzearena